Kaixo, kontatuko dizuet nola aldatu aldugun gure korreoa, gure Gmailen aurpegia edo interfaza aldatu dabe, eta posibilitatea dugu ikusteko orain bezala edo ikusteko berria izango den moduan, momentuz aukerakoa da, baina agian gauza guztia bezala gero hori geratuko da segurazki, ez? Momentuz nahi baduzu probatu, bakarrik probatu, eskuman goian, gurpil honetara joaten zarete, ezarpenetara, eta hortxe goian klik egin da gero agertzen zaizue, probatu erandio behatxei posta berria. Zuen Gmail pribatuetan ere berdin agertzen da, ez da bakarrik jesuitekoa. Ordunik klik egiten badut hor, zabaltzen da berria, kargatzen du, txaroten dugu, ongi etorria emango dizuete segurazki, eta leio batzuk agertuko dira, lehen aldiz delako nila probatuta dut, orduan zait irtetzen, denari baietz esan. Eta gero da bizkatxo bat, ikusten duzuenez, momentu esango dugu, nahiko berdintxua da. Maten diote beste itxura batzuk, gainetik azalduko du gauza batzuk, gero zue trasteatu eta probatu. Hemen dituzue karpetak, igual ikur batzuk agertu dira. Idatzi da zimaz, idazteko hortik eman berdala. Gero zer gehiago mendikan. Igual hemen eskuman kalendarra sartzeko aukera zuzena. Hemen behan Google Keep, ez dakit ezagutzen duzuen, hau izango zen kortxo batzu bezala, edo tablero batzu bezala gauzak gaika edo pini nahi badozu, zer idatzi. Azesoa eduzu hemendik, sartu alzala bertatik zuzen. Eta hemen badago ere beste kuaderno bat bezala zer egina, idazteko zer duzun pendiente, zer gauzak emarituzu, kendu, ipini, zabatu. Holako gehitu dute dana eukitzeko toki berdinean. Gero zer gehiago, 3 moduz ikusi alda, bat izango zen horrela, hau da super zehatua edo super komprimituta, beste moduan ibanoa berriro gurpilera, ez da? Osa guztia bezala esarpenak. Bigarren zatitxoan biztaratze densitatea edo ikusteko densitatea klik egiten badut, aukera ematen dit, 3 moduz ikusteko, bat orain ikusten ari garena da, zehatuena, beste bat izango zen arrunta, ez da asko aldatzen ikusi. Ados, bizkate handiago bezala egiten da, gauza gutxiago sartzen dira. Eta igual berriena eta datorrena uste dut hasiera batetik, berriro noa esarpenetara, berriro biztaratze densitatera, eta lehen etzia edo dagoena un poco por defecto. Ados? Hemen bizkate gehiago aldatzen da, zer korreo horretan baldin badago artxiboren bat, agertzen zaizu espian. Hemen daukat bakarri solidarei buruz, PDF bat bidaliat, hemen Arantxa bidali zuen elikadura tal, beste drive aurkezpen bat, horrela joango banitz berantza, agertzen dira, hemen beste batzuk, ez? Osa, esara bili behar ikusten ze artxiboa diren klikatuz, baizketa agertzen da. Beste gauza bat berria, aukeratzen baduzu posibilitate hau. Gero, nik baten gainean, lehenengokoaren gainean ipini dut, orduan daukat aukera. Bertatik artxibatzeko, bertatik ezabatzeko, bertatik irakurri bezala ipintzeko, eta hau da berria, atzeratu, nik hemen klikatzen badut, ematen dit aukera, esateko, orain ez dut irakurri, geroago irakurriko dut, geroago berriro agertuko da bisoa bezala. Eta hemen, eskarrean duzu atzeratutako guztiak, ez dakit, karpeta bat bezala izango zen dituzuna pendiente irakurtzeko, edo nahi dizuna kutsi sozetarako, edo, nolako gauzatxo batzu, hobeto zuek trasteatu, eta, sin más, zalantzak eta guztion artean joango gara argitzen. Ez aizuela gustatu, nahi duzuela bueltatu lehengora momentuz, berriz, esarpenetara doan, eta hor, itzuli erandio behatzei posta klasikora. Nik klik egiten badut, banago, lasai bezala esaten ala, heldu naiz nengo tokira, ez da? Baina, nik uste dut merezi dizuetela probatzea berria, ze badakizu gauza hauek, azkenean bukatzen direla izaten erabiltzen direnak. Mila esker, eta horren arte.